Nire izena Iker Ruson González da, tolosarra naiz, 5 urtekin etorri nintzen, eta 17 urterekin amaitu nuen eraikin honetan, nire formakuntza. Eskolak niretzat izugarrizko garrantzia izan zuen eta daukan ere bizitzan zertarako bat eman zidalako, helburu bat, bizitzan zertarako gaude. Hemendik atera zan Ikerura, enbeste ametsekin da enbeste gauzekin, ia gehienak egi bihurtu dituzu. Eta orduan horrek ematen dit, bai, sensazio oso ona. Javi Lumo naiz, hemen Herrikide ikastetxean ikasi nuen, orain lana egiten dut Herrikide ikastetxean, eta nire seme-alabak ere hemen ikasten dute. Bizi proiektua, hitzak esaten duen bezala, biziarekin zerikusia dauka. Orduan, orain dela 3 urte martxan jarri genuen egitasmoa da, eta bertan zenbait ikasgai elkartu ditugu, eta ikasgai hauen edukia eta kompetentziak, batez ere kompetentziak, landu egiten ditugu proiektuen bidez. Ni Amaia naiz, irakaslea naiz, eta baita Itaka Fundazio koordinatzailea. Nik uste eskolapeok daukagun berezitasuna dela integrazioa, ez? Ikaslea saiatzea bere fazeta guztietara iristea. Iristea bai eskola mailan edukien aldetikan, eta baita pertsona mailan ere, ez? Guretzako pertsona integrala izatea oso garrantzitsua da. Tolosan erakunde ezberdinak dauzkagu eta saiatzea beraiekin lan egiten. Horregatik gure ikasleekin saiatzea erakunde horiekin bat egiten, gure errealitatea erakusten eta baita gazteei beraien errealitatea ezagutzen eta integrazio bat lortzen, ez? Ni Garazi naiz, Herrikideko DBH 4. mailako ikaslea naiz. Eskolakola ematizkiten sentimenduko, bultzatizkiten gauzak, esnatzen naizen ero da hezkuntza eta bintzat, dakeula balio edo aukera hori eskola jutekoa eta askok ez dakeana eta horrek poztu diteit.